Arratsaldeon ikusentzuleok gaurko saioan Ziburura joango gara eta EBA elkartearen proiektu bat ezagutuko dugu. Desgaitasun anitzak dituzten gazteei zuzenduriko etxebizitzak estreinatu berri dituzte. Eta horretaz gain, Bona museoan dagoen obra berezi bat ere aurkeztuko digu Aitor Zabaleta lankideak. Ongi etorri iparraldearen orenera. Hamabost urtez landu ondotik azkenean gauzatu da ahalmen urriko pertsonen eskubideak bermatzea helburu duen EBA elkartearen egitasmoa. Hain zuzen duela gutxi estreinatu dituzte desgaitasun anitzak dituzten gazteei zuzenduriko etxebizitzak Ziburun. Bizi berri batera abiatzea, albezen austura gutxirekin, eta baina etxetik joaitea, eta hori adin hortan denek behar dute etxetik joan, nolazpeit. Baina guretzat burraso gizan, ala ere zuhurtamen bat ukaitea. Eta pentsatzen dugu, beren autonomia maila ere garatuko dela, eta etxean duzulaik izin berzean, denbora irabazi nahi, edo batentzako basera egiten duzunean, lauentzat egiten duzu, eta aldiz hor bakotsak parte hartu behar du gehiago, eta lagunduko ditu ere, pentsatzen dut, beren autonomia maila garatzen. Urte luze hauetan egindako lanari esker, 5 etxebizitza eskuragarri ezarri dituzte modu independentean bizi nahi duten gazteentzat. 4 gaztek haien etxebizitza dute eta 5. gaztea apartamendu kolektiboan bizi da. Bertan ere gazte hauek elkarrekin afaltzeko aukera dute. Badugu beraz langile bat harturik, nahazpeit bizitza laguntzaile bat, arduratzen dena afarien prestakuntzaz, erosketak, afariak prestatu, eta baita ere garbiketa, 5 apartamenduien garbiketa eta bokataz arropen garbitzeaz, eta gero hor daguna gauetan zer nahi gerta ere, arazo tiki bat balin bada, hor badan norbait. Nahazpeit da burrasoek egiten duguna etxean, egiten dugun lana, baina persona batek egiten du gure ordez, goai oporretan gaude. Horietariko 2 gazte dira Naia Artola eta Xanti Markijo. Onke basatzen datena, eta beziki kautena iz. Kaiten dute nire ezagutzen dituzten jendeak, oain baduzu zure etxea, badut nerea. Burasuak ere pozik daude proiektuaren urrats berri hauekin. Lasaitasun bat hartzen dugu, zenta burasuen kezka beti baita gure ondotik zebilakatuko diren, eta hor zinez aterabide polita da, eta beraz lasaiki egiten da transizio hori, bizi berri batera buruz abiatzen dira, luzaz iraunen zaiena entzegur. Santi Karbonako esat gure nahiagunean lan egiten du. Eta gauero beste gazteekin etxebizitza kolektiboan elkartzen da elkarrekin afaltzeko. Naiz, ebortantea da berekin ikotea. Naia Artola senpertarrak bere mugikortasunari eragiten dion eritasun bat pairatzen du sortu denetik. Hasieran etxebizitzaren ezaugarriei egokitzea kostatu bazitzaion ere, bertan irudikatzen du bere etorkizuna. Ni aski berezia da, eta lehenago izan naiz bahnategi batean bordelen. Pasatu ditut 7 urte, baina bahnategi bat eta apartamendu bat ukaitea ez du deus ikusteko. EBA elkartea antzeko proiektu bat lantzen ari da Izurako herrian. Laster irekiko den Baionako Bona museora itzuli da Labañez edo bainularia izeneko margo ezaguna. Effectivement, c'est notre Joconde parce que c'est l'icône du musée. Gure Jokonda da museoko ikonoa gure kolekzioaren edertasuna eta indarra irudikatzen duena. C'est sans doute celui qui a la force. Marsailan egindako zahar berritze lanen ondotik ekarri dute berriz Baionara Jan August Dominik Ank, 19. mendeko margolariaren bainulariaren kolekzioko lehen alea. En fait, on avait une œuvre qui était dans un bon état de conservation, mais pour laquelle le vernis... Margoa ongi zegoen, baina denborarekin barniza horituta zegoen, eta ilundua. Hori kenduta, orain jatorrizko koloreak eta detaileak berreskuratu ditugu. Nettoyant le vernis, en le désépaississant un petit peu. Bainularia bezala, behar zuten margo guztiak zahar berritzen ari dira, museoa berriz iriki aintzi. Ikusentzuleok bainulariaren irudi honekin gure gaurkoa agurra. Bihar arte!